Lurra joa. Ahí va la hostia, hau odolpila, burua dut bete. Azbeitiarrekin aurre iritzitan pasa zaizkit hainbat urte. Asta podroak eta kabroiak alaxe pentsan ezake. Azbeitiarrak nik aldrebezat hartu nituen gaur arte. Baina horrela begiratuta normalak dirudite. Tralalarai, larai, larai, normalak dirudite. Pentsatzen nago lehortzen dauden txorixoak ote diren. Talarritu naiz nere txandan da hauek bukatu ondoren. Ni bazpa ere enaiz jarriko postura horretan zeren. Tripa kozkorrau lepo parera etorriko zaita ejem. Bazpa ere garbi eukidezala nondik irten behar.